Kaixo, Mikel, atxaldeon. Bueno, bai, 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 perfectamente. Bueno, egun hauetan esaten jungean bezala, gaur kontan, bueno, zuzenekoak iten hasiko gea Instagrametik. Gaur lehenengoa izango deu, bertan Mikel Ruiz gure Bizkaiko hautagai ekartuko do parte, nerekin batean, ni Eraitz Sazegilaz naiz, Gipuzkoako hautagaie. Eta, bueno, esatea baita hau dala gure lehenengo ba, zuzenekoa, beste bi gelditzen zaizkigula, bigarrena Marta Rosike RC-ko gazte diputatuakin izango da, eta hirugarrena Ernai Gazte Antolakundeko Izarra Zandokin. Eta beste gabe, bueno, ba, pixka eta azaltzea zergatik garen gaur hemen, eta bat ez de pixka eta esplikatzea baita, zergatik aurkezten gean bai Mikel eta bai ni, biok, hauteskunde haueta eta zergatik EH Bildun zerrendatan. Orduan, bueno, ni hasiko naiz pixka eta azalpena ematen, gero Mikeli emango diot bide, eta baita esatea gaurko helburu nagusia izango dela gazte proposamenak pixka mai gainean jartzea, hoiei heltzea, eta batez EH Bildu dauzken proposamen hoietan sakontzen jutea. Gehien bat, enplegun inguruko kontutaz aituko gea, ba, eta, bueno, hasi besteik ez gehiago antxe betan. Orduan, bueno, zergatik aurkezten gean hauteskunde hau eta askotan galdetu izan zaigu, ez? Ulertuta gaina, bai Mikel eta bai ni adin berdineko gehala, hori eta hiru gehiago urte dauzkeula, bai da zalantza bat, normalen jendek eukitzen dona, eta, bueno, ulertzen da, edo, bueno, nik behintzat ulertzen dut, oain arte, gure ordez erabaki duen horiek, gure kontra baita erabaki dutela, gure kontra jardun izan dudala askotan, eta guk erabakitzeko aukeraik ez deula euki gure bizitzako inungo aspektutan. Zentzu hortan, orain eta etorkizun duin bat eraikitzeko bide horri astapena martzaiola ulertzen deu, eta horregatik, ba, bueno, ulertuta eta batez ere esaten deu, ba, politika ez dala gor bat adun gizonen kontue bakarrik eta pixkat horren antitesi egu izango gineke eta hortara bazela baita hauteskunde hauetan. Ulertzen deulako eta pentsatzen deulako pixkat gazteei dagokienen gazteek beste sentsibilitate bat daukeula, beste iteko modu batzuk dauzkeula, beste forma batzuk, beste gauza batzuk ematen digula zentralidadea, eta gure bizitzan oinarrizko dien gauzan ingurun erabakitzeko gogoa daukeula eta beharra batez ere. Orduan, ba, bueno, formak eta moduak aldatu dien honetan, ba, bueno, modu batea edo bestea nahi dugu horri baita bide eman eta nahi dugu hortan sakondu ba, aurkeztuz hauteskunde haueta. Eta, importantena izango litzekeran eretzat, eta da, bueno, gazte perspektiba horri heldu bartzaiola eta gaztez hitz egiten hasi bardala. Ezinezkoa da herrintzat gobernatzea herriri gabe, eta ezinezkoa da gaztentzat gobernatzea gazteri gabe. Aurreko baten, EAJ-aren, bueno, kanpaina ilotuta, gazte ekitaldi baten, aipatzen zan, bueno, ba, gaztentzat oso oinarrizko diela, edo, bueno, gazten intereseko gaiek diela pixkat, etxe bizitza, enplegua, talakoak. Baina, aipatzen zan hori, izango balimazan bezala, fenomeno meteorologiko baten ordain bat, ez? Hau da, gaur euri egiten do, biharro goraldio nahi godo, jakino pasa nada. Eta ez, guk ulertzen dugu gazte perspektiba sartu behar dela, ez? Bueno, etxe bizitza, ba, gaur egun etxe bizitza nahiko alkiler altu daukea, ez? Etxe alokairu altu dara eta algun ezin dugu hori lortu. Bueno, ez, oza, zergatik da gaztentzat errealitate hori gogorragoa, zergatik ez da inbertitzen gure aldeko politika publikotan, zergatik ez diogure nahi eta beharrak erdigunen jartzen, eta pixkat horregatik, aurkezten naiz ni pertsonalki EH Bilduko zerrendatan eta legebiltzarkide izateko eta usten dut idea orokorra dela, baina gehiago luzago gabe ja Mikel emango diotitze pixkat beak bere esperientzia eta bere desira konta ditzan. Bai, egia zan, ba, nire zure antzeko, bat zure herri mugimenduko espazio ezberdinetan ibilien ez, eta gaur egun ere hor jarretzut, eta kontua da askotan, interpelatzen ditugula zioak eta gure borroken bidez ere, dugula haiek bai dira, benetan egoera honen erantzule nagusietakoak, bai, merkatu ekonomiko horrekorra, baina baita ere egungo goberna edo gobernoan daudenak, maia ezberdinetan, hau aurrean, normalean ez egiten dutelako, eta hori bai menzitzelako. Eta orduan, kasu argi bat planteatzearen, nik eragiten parte
hartzen dut, hasieratik parte hartu izan dut bertan, eta aurtengo abenduan Eusko Legebiltzarrera joan ginen, ba, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoako gazteon errealitatearen inguruko informazio bat ematera, eta bertan plazatuen gure inguruan oso ohikoak diren hainbat datu edo hainbat informazio, zertako jende bat harritzen zen. Ba, haiek bizi ezakitzen bizi dira, baina dut ikusten zen den egongo gaztelean egoera. Berantz bertan plantatzen dituen datu arruntz batzuk edo gure inguruan oso arruntzak diren planteamendu bat ikusta, nola baita harriko egiten ziren, ezakit gazte batek kobratzea 1.000 euro baino gutxiago oso ohikoa dela, edo gaur egun egoera ohikoena dela, edo dagoen temporalitate eta zaizu gabea plegoan, etxera estatu bat, etxera baten estatu alizateko dauden oztopo guztiak eta bar, eta nola baita ikusten zuten zerbait harri garria bezala, edo haien inguruan ikusiko ez dut, ez dut, puntezko dituen zait, politika publikoak erabiko diren guneetan, eta herritar guztiei, eta kasetan, aplikatuko zaizkigun neurria eztabaida txorretan gure perspektiba hori egon behar dela. Haiek ez di, gainera haiek ikusten telako, eta hori usi dut azken arrotu behar dela, gazte izate guta dela nola baita, egoera hori baimentzen duen zerbait, eta gazte izan da, onartu daitekela, ba, egoera erabatekarian egotea, edo tebitzitza lortzeko sekulako arazoak ukitza, eta bar, orduan, ez dut, funtsezko dela jende gaztea, bertan ere egotea, eta gure ikuspegitik, eta guk bizitugun errealitatetik, eta politika instituzionala egitea. Oso ondo, bai. Bai, era bat ados, eta bueno, pixkat zentzu hortan dijo ez, eta usten dugu baita errealidade horri aurreiteko aurkezten gela, eta iedala baita ez, bueno, pues, militantzia esparru zehatz batzutatik gato zela, eta bueno, ulertzen dela ez, bueno, gazte mugimendu nede, ikasle mugimendu negon osten, badala modu batea edo bestea pauso nahiko natural bat edo erreiz bat EH Bildun baita parte hartzea, eta zentzu hauetan aurrea pauso bat ematea politika instituzionala dagokionen, naiz eta ulertzen duen argita garbi eta badakigun politika ez dela Gasteizko lau pareta horien artean iten den zerbait, politika ez dela instituzioetan bakarrik iten den zerbait, baino bai, ba, kasu hontan baita bertan egon behar deula, eta zentzu hortan eta bide hortan, ba baita esplikatzea pixkat edo azaltzea edo bai, pixkat barrutik atatzen zaigun hori esplikatzeko, ba, zer da EH Bildu guretzat edo ulertzen deuna da, ba, bueno, guretzat EH Bildu tresna bat gehiago dala, ez? Elkarlan ere mu bat dala eta guretzat erreferentzia politiko instituzional bat izan behar dola eta ala dala baita. Eta erreferentzia komun bat eta etxe komun bat ulertzen duelako borroka pila batek bertan bat iten duela, bertan topo iten duela, ba, bien arten ere feminismotik datozenak, langileen mugimendutatik datozenak, sindikatutatik, gazte mugimendutatik, dena delakoa, ez? Eta eskubide desberdinek aldarrikatzen ditugula eta proiektu konkretu bat daukeula. Osa, gurea Euskal Errepublikara ekitzeko desira hortatik agitzen da, nahi batzu dauzkeu, behar batzu dauzkeu, eta hoiei aurreiteko momentun gare baita, eta horregatik ulertzen du batetik, aurkeztu behar gehala gu, gazte bezala, ba, bueno, instituzio hauetan egoteko, kasu honetan Eusko Legebiltzarren, eta, bueno, ajurianean, eta beste alde batetik, bueno, pues hori bat gurea proiektu badala, gurea dela etorkizunea eta aurrera bideako proiektu bat, eta hau dela, pues lehenengo pausotako bat, gehiago, izango dana gure republika eraikitzeko bide hortan. Eta bide honi dago kere baita, ba, bueno, guk gaur nahi genuna zan, da, helburu konkretuna da pixkat, zer proposatzen diogun gaztei azaltzea, ez? Kampaina, hauteskunde kampaina erdi bat erdin gare, oantxe bostegun pasadie, eta, bueno, ba, bai da, ez, zalantza bat, edo zer da zuek eskaintzen diguzuena, zer da zein zuen proposamenak, eta gaur pixkat gure eskaintza indartxuoi azaltzea gatoz, eta gehien bat enplegun jarriko deu fokoa, horri emango dizkugu ba urrengo minutuk. Ulertzen deulako eta bakigulako prekaritatea kondenatu gaituztela, nahita nahi ez, eta gure bizitzako egoera, bueno, gure bizitzan egoera hau modu baten edo hitz batekin definitu izango genukela, eta hori ez egonkortasuna dela. Mila aldiz galdetzen dugu ez, gure guraso, gure inguruko, danak, ez familiak, noiz hasiko zea lanen, eta hori da ulertzen dalako, pues, guk gaur egunin lehizkeun lan hoiek, kata normalen gazte egiten dituzten lan hoiek, izan partikularrak ematea, izan eskola kiroleko entrenatzaile izatea, edo dana dalakoa, hoiek ez diela benetako enpleguk,
eta pues egia esan ez ditugu kotizatzen, beltzen kobratzen ditugu, eta horrek, ba, bueno, etorkizuna behi da eukileizkeun eskubidoia danak kendu iten dizkigu. Orduan, orokorren kondenauta gare edo zabor kontratuta, edo kontratu gabe lan aitea, osea, orokorren gazte batentzat, ia ezinezkoa da, ikasi osteko lan enplegu bat, osea, enplegu duin bat eukitzea, eta kontratu guk sinatzen ditugunen ala moduzko dio, fin de obrakok, desuzke sakaban, edo dana dalakok, ez, askotan debalde, praktikatako, goi maiaten eta hola nola ibizen dien, ez, praktikakiten behin eta berriz, jakin gabe oso ondo, ba, zure lan, osea, ikusita zure lana lan esku merkea dala, baino jakin gabe oso ondo noa zoazen lan aldi horren osten. Eta, pues, datu bat ematearen, pixkat gaztei afektatzen diguna, soldata arrakala baita errealitate bada gure bizitzan. Euskal gazten kontseiluk oain dela gutxi eta ditun datu batzun arabera, 266 € gutxi gokorratzen dituzte emakume gazteek, gizon gazteekin konparauta. Orduan, bueno, soldata arrakala horri aurre iteko baita, behar-beharrezkoa da maiganean proposamenak jartzea. Eta gero askotan hitz egiten da, ez, enplegun inguru, baino lan ez ordaindu horrire eman behartzaio atera bide bat, hau da, izkutu niten da lan guztioi, normalen emakumeek iten duen lanoi, gehienetan migrantek gaur egungo gure euskal demokrazia patriarkal hontan, eta bueno, honi baita atera bide bat eman behartzaioela, aitortza sozial edo ekonomikoik ez dalako ematen gaur egun. Orduan, bueno, pixkat hori da hori zanik esara iruna, eta bai, zurea da hitz, Mikel. Bai, nik apur bat gazten egoera ekonomiko, lanarloko egoeraren radiografia bat egitearen, orokorren esan dezakegu, badagoela nola baiteko paktu ez idatzi bat, botere ekonomikoaren paktik eta botik gero, traspasatzen dela, enpresa mailagu askotara, zenitan gazteok gazte izate dutagatik egon gaitezke nola baiteko ez egonkortasun ekonomiko konstante baten. Eta gainera horrek eitu behar diogu nola baite gazte izatearo hori gero eta gehiago luzatzen dela. Baliteke duela 40 urte hori normale izatea eta gipo eta 2 urterekin, no, gaziko eta 4 urterekin, eta gaur egun ez egonkortasun epe hori luzatu egiten da urte askotara. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan asko zehatzen dira hau Euskal Oasi bat bezala zartzen, baina gure inguruan begiratuta, edo nori ikusten dut den realitatezko gora. Nik ez dut inor zaguten, dut nire zorbileko inguruan, kontratu indefinido bat dukan. Inor, guzti zaukate, kontratu de obra, eta emoteako kontratuak, edo kontratuak nola baite edino, edo zuplentziak egiteko, eta bat. Orduan, eta hori da, oso jaetu nahi begiratzen nahiko ere musa bailan, eta dut ia inor ezagutzen datu bat oso zanguratxo gotatxarren, egiten diren kontratuen honeko lalgo eta mailutik gora dira peinpeinekoa. Eta horietatik gehienak dira azte baterakoa. Eta horiek dira, kasoskotan, bai, emakumengan jartzen dira, baina baita ere gazteen gan. Nola baitu lertzen delako, gazteok, ba, gaula, bizi esparru bat, edo adintarte bat, zinetan hori baimendu daiteken. Eta gainera saldu nahi dugute, gainera zuglen desan dakoa. Kasoskotan horrelak ditugun lanak ez direla lan propio, direla nola bait, ba, soldata edo paga ez da bat lortzeko modu bat, edo nola baiteko irtenbide ekonomiko epe laburreko bat. Horrek sortu duena da, gero, ikusten dugun adatu guztietan, ba, gazteo dakagula sekulako ezitasunak bizi proiektu bat eratzen. Ez da, sekulako bizi proiektu, ezik eta bizi proiektu bat hemendik eta urte batera, zer egingo dugun jakiteko. Eta hori, gaur egungo gazterian, nik ez dut klientelismo eta entzufismunik ikusten nire inguruan, eta hartu gande ez dakit nola funtzionatzen duten nolakoetan. Baina nire inguruan ikusten duena da, jentea dagoela, ba, ez egon gortasun egoera konstante baten, ez dakitelako zer inguten. Ia inork ez du etxerik edozten, baina ez da ere bere gurasun ditetik joaten, ez dakitelako hemendik eta 6 hilabetera soldata bat ekiko duten, edo zein izango den haien egoera, eta hau ez da bakarrik egoera larrienetan dauden edo enplegu txarren dauden lanetan ematen, bezik eta hau estrapolatzen da, ia, gazteo lan egitekun, ere mu gehienetara. Orduan, ikusten duguna da hemen, zelan, hori onartu egiten da, baina gainera botere publikoan dauden zenbaitek ulertzen dute hori inkluso onuragarria dela. Enpresa askorentzat abantaila bat delako, gaztea kontratatzea, zurako baldintatxarrekin, eta ostean kaleratzea askotan kontratu gabe, eta orduan kontratu anteriorik gabe, eta bai. Orduan, ba, egoera ekonomikoa orokorrean, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta baita ere Nafarroaren kasuan, Euskal Herriari dagokienan, ba, bentan, gazteari dagokienan,
onartezina da, eta nik azpimarratu nahiko nuke, asko, azken aldian azuite egiten dena normalitatera itzultzen ari garela, eta normalitate berria eta bat, eta guk argi daukagula, guk dugula itzuli nahi, lengo normalitatera, lengo normalitatea baitzen, enplegu txarrarena, etxe bizitza eskuratzeko ezintasunaren, bizi proiektu minimo duin bat, eraikitzeko ezintasunaren, eta uste dut ideia hori ere, gaur egun rekalkatu behar dugula, eta argi adierazita dugula. Bai, oza, hoxe da, hoxe da pixkatu baitare guk iten deun irakurketa, eta uste kampaina guztin zehar aipatzen goazena, ez? Oza, gure bizitza proiektuen modu duin baten garatzeko aukera, oza, erabat ezabau zaigula. Ematen doez daula aukeraik ez etxe bizitza bat eukitzeko, ez lan bat iteko, ez inkluso ezkuntza publikon baita, geroz eta tasaltu goke onda, eta geroz eta aukera gutxigo dauzkeu, pues ezkuntzan jarraitzeko baita, eta bide beretik edo hildo beretik baita itzein daikeu, pues ikerketan dabiltzen gazte guzti hoien ingurun, ez? Zenbat beka, behatzireun euroko beka, korrekin ezin dezu bizi, eta gainea klasek emateak onden autazare, edo beka iukoin beharra, edo dena delako ardun. Bueno, gure bizitza, pues hori, ez dagoen kortasun baten bueltan, eraikitzen dugu, eta horrek ekartzen dugu, pues egunen egunerokoa bizi behar izatea, eta pues modu ez duin baten gainea. Eta, bueno, guk bide hortan, eta lehen aipaude Euskal Herrepublika eraikitzeko nahi ezkoa izango da gure errealitatea aldatzeko gaur egun, baita etorkizunekoare, ulertzen daulako gure buru gobernatzeko, gure buru autogobernatzeko nahi ezko gaitasun euki behar dula, eta zentzu hortan, bueno, subiran otasun ez hitz egiten deu, gaitasun politikoa lurraldetue eta instituzionalizatu euki behar deulako, ez? Eta zentzu hortan, eta bizkatzuk esaten zen un bide hortatik, erabaki bat imar da, autu bat imar da, eta autu da edo bizitza erdigunen jartzen deun, edo kapitala erdigunen jartzen deun, eta zentzu hortan, baitare aukerak eta batin behar da Uztailak 12ko hauteskunde hauetan, ez? Eta da, bizitza erdigunen jarriko duen proiektu politiko baten alde ingo deun, eta instituzio eta hori eramateko autun sakonduko deun, eta horretako EH Bildu izango litzeke berme bakarra gure ustez, bestela ez gineke gaur hemen egongo, eta beste alde batetik, pues hori, haber kapitala jartzen duzun erdigunen, kapitala, enpresa, Confebas, eta, bueno, todo el entramado, ez, behabera haiek eraikiduen. Jasunetan, Euskal Herria Bilduk daraman programa politikoan, eta gainera komentatzen dut, interesa duen egon osarretik horretarako habilitatu diren web horrietan, hiru horrialde ezberdin daude, eta bertan ikusitzak ez duen programa horiek, eta neurri ezberdinak proposatuta, kasu honetan adierazgarrienak edo, esan gontzateke adikipleguari da okan 1200 euroko soldatan minimoa, batez ere hori bermatu daiteke la kontratazio publikoetan egiten dinetan, eta baita de nik inguna zagotzu jendea, Kutxabanken lan eginda, asteroko kontratuak dituztena 1200 euro baino gutxiago da. Lehen banku kutxa publikoa zenean. Eta horrelako neurriak bai exigitu behar ditugula, eta baita ere alokairari dagokionan neurri oso interesgarriak daude, 11.000 etxebizitza gehiago alokairu publikoan jartzeko neurriak, gazteo etxebizitza eskuratu alitzateko eta etxetik emantzipatu alitzateko neurriak ere, 300 euroko diru ekarpen batekin eta bar, gero zupi agian gehiago botako dituzu, baina ni gustatuko ditzatak asko marratzea, Maialenek plantatzen dituen 10+1 proposamen horietan, eta zuk esan dagoari lotuta, 11. proposamen hori da, proposatzen ditugun 10 neurri, edo 10 neurri nagusi, horien azpian, edo gainean esan zaiko txapel moduan, dagoela, guk hori, eta aurrera eramateko behar dugula, soberania, edo buru jabetza bat, zeinek baimenduko digun hori aurrera ateratzen. Eta azkenen gurtean asko hitz egin da, soberania, eta estatutuaren gudan eta bar, eta estatutua bete behar denaren, estatutua bera betetzeak dakarrena da, orain, aipatzen ari garen eskumen guzti hauetan, Euskal Autonomia Erkidegoak, kasu honetan Bizkaia, Araba eta Gipuzkoak, ez daukatela inolako eskuduntzarik. Azken finean, lana arautzen duen guztia, geratzen da Espainiar Estatuaren menpe eta Espainiako gorte nagusien menpe. Eta egingo ditut galdera bat, apurat konprometiko da, baina nire inguruan egiten dut, eta inork ez daki oso ondo eren. Nola deitzen da, Euskal Autonomia, bueno, Euskal Jaurlaritzako lan kontseilaria. Niri azten zait eta begiratu balizatzen. Bueno, deitzen da, Beatriz Artolazabal. Kontua da, inork ez dakiela, hori da, adierazgarri bat,
ez daukagula inolako eskuduntzarik gure bizitzan funtsezkoa den gauza baten, eta da lanaren erregulazio. Lana da gure bizitzean gauza zentralenetarikoa, eta inork ez du ezagutzen, un poco falto, baina inork ez du ezagutzen, lan kontseilaria, zergatik, ez dugulako inolako eskumenik horretan, ez da ere, gizarte segurantzari dagokionan, eta beste hainbat kontu da, orduan, niri funtsezko iruditzen zaite ere, zuk aipatukoari lotuta, 11. proposamen hori dela aurretik guk planteatzen dugun programa sozial guztia egikaritzeko eta aurrera eramateko behar dugula burujabetza marko propio bat eta kasu honetan lan arloan ere lan harremanen marko propio bat garatu guk gure neurrira erregulatu ahal izateko gainera jakinda eta oso garrantzitsua Euskal Herria orokorra baina baita ere justo Bizkaia Araba Gipuzkoa kasu honetan legebiltzarrera doazenak sekulako nolabait botere edo indar sindikal handia daukatela Espainiarekin konparatuta izugarria, baina baita ere Europako eremu gehienekin konparatuta sekulako indar soziala dagoela eta horrek balio dezakela politika sozial guzti hauek aurrera eramateko eta buru jabetza marko propio baten baita benetako bizitza duin bat edo proiektu bizi proiektu duinak sortzeko. Bai, bai. Pues nada, más que añadir, Raizu. Eso es ondo, es ondo, bai, bai, arrazoi. Osa, bai, pizkatortik hori zan gure helburu hori azaltzea zan gure helburu, alde batetik gu geneuzken neurri guzti hori mai gainen jartzea, gu geneuken testu ingurun analisi baita azaltzea, ze, bueno, erreza da gazte zitzeitea, erreza da, ba, bueno, gure, ba, beste ordezkari batzu gazten ingurun daukean, daukean irizpena edo irizpena, Jesus, irudipena hori azaltzea, eske, komentariekin oso nervioza jartzen den ez, dobro, voy a bloquear. Nago gira konien. Baina, bai, oza, gure helburu ezan hori alde batetik. Ba, bueno, neurri guzti horien mai gainen jarri, eta gu gure bizipena baita kontatzen astea, badalako garai gure bizipenetatik abituko dien politika publikok martxan jartzea, lortzen deulako, nahi eta nahi ez, gure egun erokoa kontutan hartu bardala, gure nahi eta beharroiei, tartea imartzaiela, bidea imartzaiela baita instituziotan, eta badala garaiek gure eskubideek eta guri dagokiguna, ze legez dagokigu, baina aparte askoz gehiago nahi deu, eta hori dena eskuratzeko. Eta zentu hortan, ba, bueno, EH Bildu bozkatzeko dei eiten deu, baina aldi beren, bueno, EH Bildukin batea lan itekoa, gure helburu nagusie, bai gaur eta atzo, baina beti ideala izango da, eta da herrikin elkarlanen lan aitea, jakitea zer dan herri nahi duena, eta zein dan guk merezi deun herrie eta bide hortan aldik eta gehiena ematea. Eta hori xelitzeke, eta gizarra gehiago aipau nahi dezun, Mikel. Ez, egia esan, nahi kontiaz gara egon da. Zan lehenetan dagoa, gombidatzen dut, interes gehiago duena edo, bazartilla ean zelitzen webgunetan, eta bertan ikusi ezak ezintuk diren lor honetan eta gazte ere muan ezpereski planteatzen ditugun eurriak, eta horren arabera ere, ba, konfientzatu, eta ez bakarrik postatu, baizik eta baita ere, urte osoan zehar, egun erokotasunean, bortzara batzera, eta ere muz berdinetati, igua bat ere egitea. Oso ondo, perfecto. Bueno, gogora gaur hau izan dela gure lehenengo zuzenekoa, preba badala, kontutan euki, igual urrengoako komentario kentzen ditugu, baina leo, baina hori, placer bat hemen egotea, zurekin, Mikel, eskerrik asko gaur parte hartzeagatik, eta, bueno, ba, kampainan elkarriko ziko deu, jarraituko deu lanen beti bezala, ezaztu, bozkatu EH Bildu danok, ondo segi, eta, ba, ostira larte, mi esker. Agur, Mikel. Aio. Aio.